Ekainaren 11an, zein usain dute oroitzapenek liburuaren aurkezpena egin zen Maile Etxeberria idazlearen eskutik. Gaur liburuari buruz hitz egingo dugu eta horretarako hemen egilea daukagu, Maile Etxeberria. Arratsaldeon. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ongi. Bai. Eta, pozik ez? Bai, oso poziko, hendik nahiko laino batean eta asimilatzero hendikan. Zure lehenengo liburua delako. Bai. Eta zer kontatzen du? Bueno, Gaia da liburuko protagonista eta Gaia juten da Erresuma Batura lanera. Eta handik bidaltzen dizkio bere lagun min bati eskutitzak, bere bizitza kontatuz, zer moz Inglaterran, eta zer moz lagunekin, eta hemengo berri, eta hango berri. Eta neska gazte bat da. Bai, 25 urte, karrera bukatu eta handi gutxira. Lanera, orduan, jaten da. Bai, irakaskuntza munduan. Eta dena eskutitzen bitartez kontatzen da. Bai, dena da eskutitzak dira novela osoan zehar, eta eskutitz guztien igorlea da Gaia, ez da erantzunik. Euskarazko eleberria? Bai. Eta izenburu hori zein usain dute oroitzapenek nondik dator edo zer esan nahi du horrek? Bueno, alde batetik bada nahiko metafora ez, oroitzapenek ez dutelako usairik edo Baina beste aldetik beti eukidet erlazio oso estua edo usaimenakin eta usaimenak gauza asko gogorarazte dizkit edo tokita junta, guatzen nintzen usai honekin edo pertsonen usaiak iziame igual kaletik nijoa eta usai bat zertza eta hau pertson honena da. Orduan netzako usaimenak badaka zea berezi bat eta oroitzapenak ekarri izan dizkiate usainek orduan Gaiak protagonistak beti pentsatzen egoten delako Euskal Herrian, naiz eta Erresuma Batuan egon? Bai, kanporen kanpora jutezea eta zure bizitzara ikitzen duzu, baina zure bizitzaren oain arteko Gaiaren kasunez, 25 urtetan zehar Euskal Herrian bizitu da, mendaka bere familia, bere lagunak, bere Ander, ezakit, bikotekide edo zeitan. Orduan, bere iragana hemen dago eta behantzako oso garrantzitsua da. Eta eskutitz horiek norekin elkar... Gainera hori, eskutitzak orain gaur egunen beste eramaten dela ez dakit WhatsAppa edo... Bai, editoriak iguala esan zian, eskutitzak garai bateko zera, ez dakit, irutzait beti eukidutela xarma berezia ez, txikitan, gaur egun ja ez detiten, baina txikitan banezkan lagun batzuk egual Gipuzkoan beste toki batean bizidanak eta elkartzurokatzen genituen eskutitzak eta kiston ilusia itizian buzoira juntan maili eta bai, nik uste horregatik, izan zitekeen mailez ez, baina ez zait. Eta orduan autobiografikoa dela esan daiteke edo zure, ez dakit, Gaia zu zara neurri batetan edo... Bai, Gaia naiz ni neurri batean. Historia ez da autobiografikoa, novelan kontatzen dana ez da autobiografikoa, baina erlazio pertsonalak novelakoak badi autobiografikoak eta pertsonaiak ez denak, baina bastante dira nire bizitzako inguruko jendea. Bai, normala da, azkenean beti esaten dute ez, idazleek botatzen dutela, idazten dutela azkenean ezagutzen dutenari buruz edo... Bai, azkenean, zure egunerokotasunean dagoen jendia baldin bada eta idaztezuna zure egunerokotasunan inguruko bada, inspirazioa hortik datorrez. Eta zure kasuan, naiz eta hau zure lehendabiziko liburua izan, txikitatik idazten duzu? Bai, beti da, nik txikitatik, azteko txikitan gurasoak ipuina asko irakurtzen zizkiaten gauean, hoia jun aurretik eta ordunetzako sakratua zen, eta gero irakurtzen ikasi nun, idazten ikasi nun, eta hasieran ipuinak zian, betiko umeen ipuinak, eta gero bihurtu zen terapia moduko zerbait idaztea, eta ordutik Eta sariak irabazi dituzu? Bai, hola garrantzitsuna edo Urruzunotarrak gehituz saria izan zen 2014an, lehenoko Urruzuno saria zena, gero aldatu zen da Urruzunotarrak gehituz bihurtu zen. Eta hor netzako deskubrimentu bat izan zen, ze egonaldi bat izatea saria, 4 eguneko egonaldi bat izan zen, hau bixan, eta kontuatzea etzeala bitxorraro bat, eta badagoela jende gaztea irakurtzalea dana, literaturzalea dana, idazten duna eta irakurtzen duna. Eta hor duen, ekiston deskubrimentua izan zen, ze zure edadeko jendeak inolako gauzak, igual eskolan edo ezin dituzu konpartitu, baina saretze hori garrantzitsua izan zen, eta gero hortaz gain, dando haingo Martin Ugalde ipuin lehiaketan, urtero, nire amets frustratua, urtero entregatzen dut lanak eta ez dut irabazten, eta nire azkeneko urtean, batxilerreko 2. mailan neola,
bialen itun 3 edo 4 lan, eta irabazi nituen lehenengo saria, bigarrena eta aipamen berezia. Orduan esan, bale, jazta. Eta zeri buruzko lanak ziren? Ba, lehenengo saria zen, ez dakit nolaz, pertsona bati zuzendutako, netzako garrantzitsu izan zen pertsona bati zuzendutako, ez eskutitua, baina bakarrizketa moduko bat. Gero, bigarren saria izan zen, apaiz pederasta baten gaia landu nun, bai, goain dela 50-60 urteko kontestuan kokatu nun, da protagonista zen ume neska gazte bat, katekesia juztana, eta apaizak abusatzezuna bere gandik. Eta aipamen berezia izan zena, familia errefuxiatu bat, nola bere herrialdetik abiatzen den, bizitza berri baten bila. Oso historio ezberdinak ez? Bai, baina, hirurak nahiko txukuratea zian da. Bai, eta azkenean beste pertsonen azalean jartzeko orduan gaitasuna duzula erakusten duzu. Bai, ez dakit nola inun edo bai, baina badirudi baietez. Nahiko realista gelditu zean ipuinak, orduan. Bai, eta saritua izan zen, beraz? Bai. Eta kasu honetan, hori, ere ilustrazioan zure antza dauka ikusten den neska? Bai, ze gaiain batean badan, naiz ni ez. Gaiak ditun erlazioak badian ere erlazioak, eta oso arginekan hasieratik novela argitaratzeko, baiezko eman ziaten momentutik, irudikatzen nun azala, ez? Eta orduan, nire ideia biali nien, desanien, gustatuko litzak ilustrazio bat izatea, nire aurpegiana, nabaritzea ni naizela, baino ez nabaritzea guztiz. Igual inguruko jendeak edo, rekonozitu ditzake novela irakurrita rekonozitu ditzake nire erlazioak edo pertsonak zein dian, ez? Baina ezagutzen naun batek ez dela jakin. Eta orduan biali nire argazki bat, eta hau da atera dan azala. Ez dakit, bai, naiz ni, baino badauka beste zerbait ere ez. Erein argitaletxeak argitaratu du liburua? Bai, biali nun argitaletxe diferenteta, eta ereinek erantzun zian, eta pozpozik. Hori, nola bilakatu da liburua? Nondik etorri zen ideia, zenolako prozesua izan da? Ideia egia esan, haitu naiz aurkezpen eguneako, nire diskursoa prestatzeko pentsatzen, eta ez dakit noiz hasi nintzen idazten, gaina novelaren ariak ere aldaketa batzuk jasan ditu orduan, ez dakit zehazki noiz izan zen lehenengo harri hori. Baina gero nagusiki idatziet bi garaitan, biak ere azterketa garaian nahiko, bigarrena ez, baina lehenengo engantxa da, Gasteizen egin ez ikasten, eta pasatzen nun lehengo urtean izan zen, ekainen azterketa bukatu eta errekuperaketetako ikasten, egun guztia liburutegin pasatzen nun, da gero iluntzetan gustatzen Armentia jutea oinez zibiltza, pixka deskonektatzeko, eta goatzen ez, nola jute nintzen nire paperakin eta nire boligrafoakin, eta igual pasatzen nunan ordu eta idazten, eta da inoiz pasagabeko zerbait, ez, lehen novelak irakurtzako da pasatzen zitzaiten, engantxa dut, igual goizeko ordu bikarte irakurtzen da, baina idazten ez zitzaidan sekula pasa, eta novela honekin hau pasa zait. Idazten hasi eta, nola ez deten planteatu novela, hola hasikoa, hola bukatukoa, ez nekin zegertatuko zan. Orduan idatzia lan joan deskubritzen zegertatuko zan. Eta orduan zankizten engantxa da, eta nahi nun jakin, eta hortxe, idatzita, eta hori izan zen lehenengo fasea. Eta gero bigarren fasen, azaro ingurun edo, beste engantxada bat eukin nun, eta horre ere pila bat, eta ez dakit orduan bukatu nun, edo berandu iso bukatu nun, esango nuke berandu iso. Baina bi fase nagusitan. Jo, haze polita, ez? Zuretzat ere eta hor sortze prozesu hori... Bai, zoragarri izan da zezetik nahi zolakoik bizitu, eta engantxa da hori, eta ze pasakoa, ez dakitzen pasakoa, irakurtezunen bezala. Eta aurkezpenean esaten nun, igual idazla izan da edo, novela argitaratuta zure burai harrik botatzea bada, ez? Ez zu egituratu hasieratik historia, baina bai, hola izan da, eta ez egezurrik esango. Eta eskuz idatzitakoa orduan? Hasieran behintzat? Hasieran bai, gero ja, lehenengo fasea bai, bigarrena ja ordenada gailuz. Eta ordenagailuan orduan behin bukatuta edizioa egiteko edo nola? Bai, behin bukatuta lehenengo gramatikal eta ortografiko guztik, eta gero pixkat orraztea ez,
igual emozionatzea eta zitzu basatuko eta eta gero ikustezu sobrekarga bat eta esatezu, egoazen gauzak simple uztea eta orduan gauzak zukendu eta zuzendu eta aldatu eta. Eta zein momentuan erabaki zenuen, sorte probatuko dut, sari batzuk ditut eta hori argitaletxe ezberdinetara bidaliko dut. Ez dakit ez bukatu nun novela idazten, baina otsailean izan da, otsailean hasieran, esan nun, ordenagailun gelditzea ez nahi eta norbaitek irakurtza eta inguruko jendeak edo gertuko jendeak irakurriz duen eta maili animo, badaka kalidadea, nik uste jendeak gustatuko zaiola eta esan nun, bihali ingo dut. Eta otsaila hasieran izan zen, hartu nituen argitaletxe diferente, korreo guztik eta bihali nien novelan lagin bat, nire kurrikuluma eta sinopsia. Otsailean aurten? Aurten, bai. Eta larun bat batian bidali baldi manun korreoa, astelenean bertan, ereinetik erantzun zidaten, ikaragarri gustatu zaigu lagina, eta mesez bihali guzulan osoa eta aste honetan bertan erantzungo dizugu. Eta ostegun hortan bertan, sartu nintzen korreora klasiko gozo bat beratu behar nulako, eta erabaki deu novela argitaratuko deula, orduan, osteguna, Gasteizen, juerga, gaina kuadrilako baten urte betetzea, atera juerga eta novela bat eta behat, Primeran, orduan ez? Bai. Eta, orain dela gutxi atera eginda, eta erantzunak ja jaso izan dituzu zure lagunen aldetik esan duzu, baina hori, nola hartu du jendeak orain arte? Orain arte jende askok sorpresan harrapatu du, etzun espero, etzekin, eta jende asko prensa bidez ez, nola liburu bat, eta beste asko guainik Facebooken jarri detelako, eta gertuko jendeak bazekin, eta oaindikan jende gutxi da irakurri duna, baina irakurri dun horrek kritika positiboak indizkit. Orduan, oain nago kritika batzun zai, beldur pixkaten bati atera, gertuko jendeanak oaindik irakurri ez dunak, eta... Baina, irutzait harrera honakiko dula, eta eukituten elkarrizketan aste honetan irratin eta hola, jendea ez zula, honek pixka badaki literaturaz ez, eta aurreko arabidez Onda Zeron Eduardo Yañezek esatezian, sí, yo creo que sí, eta, holako jendeak ikuste badu lan honek arrakasta edo ukidezakela edo jendean iritsi daitekela, Bai, autoridadea dutela. Bai. Eta hori, orduan, esan dugu, hau ez dugu esan, baina 20 urte dituzu, ikasten ari zara Gasteizen, zer ikasten ari zara? Giza nutrizia eta dietetikako gradua egin eziten, 2. urtea bukatzen ja. Eta, aurrekoan galdetzeaten, baina zer relazio dakate dietetikak eta literaturak. Eta, ez dakate, ez, baina nire bi fazeta dira, eta... Hori da, azkenean gizakiak ez gara mugatzen gauza bakar batera, baizik eta hobi asko izan ahal ditugu, eta zure kasuan, etorkizunari begira, zenolako asmoak dituzu? Idazten jarraituko dela seguru, eta ideia batzuk ere badazkat 2. novelai begira, eta a ber, bestela, ikasketak bukatu, eta bizitzak ze eskaintzen, ez? Aurrekoan pentsatzen nun, gustatuko litzaiak literaturaz bizitzea, eta ez dakit, irutzait, zerbaitetaz bizitzean zure hobia garen arriskutsua izan lehikela. Presio penitezu, inbehar dezulako, jateko dirua hortik lortu behar dezu, orduan, arriskutsua irutzait zentzu hortan, eta azkenen nazka hartzea edo retxazoa sortzea. Orduan ez dakit bizina eten literaturaz, baina literaturan ere bizitzan parte izaten segitzeko asmoa bai bintzat. Eta esan duzu, 2. eleberri batetan pentsatzen ari zarela, honen jarraipena izango litzateke edo? Ez. Aurrekoan baita ere galdetu zidaten, gaiak hitz egiten jarraituko duta ez, momentuz gaia isilik utziko dugu, nordak igual etorkizun batean ez, baina irutzait gaiak esan beharrekoa momentuz esan dula, eta beste... Eta hori, momentuz, buruan daukazu, baina ez zara jarri hori etorkizunean hasteko proiektu bat izango litzateke. Bai, zerbait idatzi dut, hasiera bat edo, baina dokumentatzea falta zait, 2 garai historikotan kokatu nahi dut, eta garai historiko gaur egungoa, uste badakitela pixka bat, baina beste garai historikoaren nintzen bizitu, orduan dokumentatu nahi dut, eta aparte azterketa bukatu behar ditut, orduan azterketa bukatutakoan, eta lasai nahola, hasiko naiz dokumentatzen eta hasiko naiz idazten, Aurreko lanak ere ikusita, publiko ezberdinetara zuzendutako obrak sortu dituzu. Ez dakit publiko ezberdinetako, ez aurreko baita ere galdetu zidan ez dakizenek, eta
nik ez dut idazten norbaitentzako. Hau da, nik hau idatzen unean ez duen pentsatu bai, hau da, 17-25 urtekontzako, ez. Osea, nik idazten den nahi atatz zaiten bezala, eta gero, jarri bartzaiolako, jartzaio etiketa bat. Orduan, bai, idatzi dut ipuin laburrak, idatzi dut novela luzegoak. Ez dakit adina, ez, irutzait, denoi interesatzen ezkigun gaietaz idatzietela novela hontan behintzat, eta orduan, jendia momentu honian harrapatze badu jendia iritsiko zaiola, eta kanadina independenteki. Bai. Eta momentuz, liburu honi dagokionez, nun aurkitu dezakegu? Dakitela distribuzioa Euskal Herriko liburu dendetara egina dago ja. Liburu denda hunditan topatuko da, seguru. Liburu denda txikitan, herrikotan eta igual eskatu beharko da, edo igual baino eskatu ezkio ekarriko dute. Distribuzio aldetik, orduan nahi izan ezkion horbaitek, herriko liburu dendetara jun eta hor eskatu eta iritsiko zei. Eta gero zuri buruz informazio gehiago izateko, nora jo dezakegu? Batetik Ereinen web horrin dago novelai dedikatutako zati bat, liburan aurkezpenakin alde batetik, bideo formatun, argazki batzuk, eta nire biografia, argazki bat baita ere nire biografiakin batea, sinopsia eta holako gauzak. Eta gero, egin berri dut, Facebookeko orrialdea, Mai Etxeberria, idazlea. Bai, idazlea zara, bai. Hoinik arrara baita zaite, ohituko naiz baino. Eta iruditzean nire orrialde pertsonaletik separatu behar nula, bestela jendean azkatu ingo nula orduan. Norbaitek jarraitu nahi badu, nire liburen aurkezpenen bat gehiago egiten bada, edo... Badituzu agendaratutak aurkezpen gehiago? Lotuta ez errez, baino burun pare bat bai, herrin bertan nahiko nuke bat. Nungoa zara ez dugu esan? Jaiotze izan doa indarra bizi Larrauler, orduan bitan nahiko nuke, batez ere inguruko jendiantzako. Eta gero argitaletxetik ere komentatu ziaten, FNAC-en edo intzitekela, orduan ez dago ezer lotuta, baino asmoa badakau. Gauza dago, datorren urtean kanpoan ikoala, orduan ez dakatela denbora asko. Agian gaiaren historioa biziko duzu orduan? Agian. Eta hori adibidez, datorren urtean kanpora joatearena ere inspiratu egin du pixka bat edo... Ez dakit, gaina ez da autopolitiko bat edo ez da, erabaki bat izan, protagonistaterako edo Euskal Herritik, pixka bat hemengoa zitzeiteko ez, bestela izan da, eta hain pentsatzen egia da, igual atera detela Euskal Herritik, beti ere distantziatik gauzak baloratzea errexagoa dalako, edo distantziatik, beste modu bateak ikuste dalako. Eta, nik uste torratik atela, baina inspiratuta bestela ez, inkonstientek izan da. Generoaren aldetik ze nun kokatuko zenuke? Edo nun kokatu egin dute argitaletxetik? Novela epistolar bezala kokatu dute, eskutitza, nekin ez da zertzan novela epistolar bat, oza... Azaldu pixka bat ere ez dakit. Novela epistolar bat da, eskutitzaz osatutako novela bat. Eta nire editoriak zizian, Mai, baina horiek 19. mendeko novelak, 21. mendean ere badaude novela epistolarrak. Eta hori bere sarma izan daiteke, ez? Bai. Eta nik uste gaina pentsatzen, Antxonkaza honen liburu batean inspiratuta egon daitekela, formatua, txikia ginala eskolara etorri zan, asteasun ikasten nun garai hartan, eta etorri zan, ezakit egia esan ze liburu irakurri genuen beria, eta etorri zan, betiko elkarrezketa, eta firmak ezak zer, eta jolas bat antolatu zuen, esaera azarrena edo aukora pilona ez dakit zertan. Eta irabazi nun eta liburu bat oparitu zian, Kaixo Katin. Eta liburoi ikaragarri gustatzen zait eta baita ere da eskutitz formatun. Eta da baita ere unidirekzionala bukaera arte. Eta ez dakit, hainbeste aldiz irakurriet nik uste, eskutitzen xarma horrek jarraitzen dula. Txikitatik irakurle izan zarela esan duzu lehen, eta orduan hori ere zure idazle eredugarriak izango dituzu. Ez dakit egia esan, azken aldin gaina ez eta asko irakurri, ikasketekin da, pasadan udaran irakurri nun deixente, eta hola gaina, inoiz irakurri gabeko, El retrato de Dorian Gray, eta holakoak, irakurri beharrekoak omendian horiek eta baino idazle hola eredu bezala ez dakit. Ez dakit, Antxonkaza bon ikaragarri gustatzen zait, Uxu Alberdi, Totiren, ez azkat asko irakurrita, baino bat irakurri nun enda eta ikaragarri gustatzean. Bestela, ez dakit. Idazle bezala ez, pertsonai publiko bezala, igual baino idazle bezala.
Bueno, hau sortu eta gero konturatu zara, agian inspirazioa hortik etorri izan Bai. daitekela. Bai, aurrekoan hori hizketan da esaten jo, bai, nik uste asko markatu naun liburu bat izan dela, oso irakurterreixa da, eta baita ere lantzen ditu bai, laguntasuna, haserrea, eta bai, orduan, gerora, baina bai, nik uste horrek eukidula nigan eragina. Orduan, birgogoratuko, hori euskarazko liburua da, eta Euskal Herri osoko liburu dendetan aurkitu daiteke, eta gero zure webgunea ere, zure proiektuak jarraitzeko, Mai Etxeberria jartzen baldin badugu, erraz aurkituko dugu. Facebookeko horri alden baita, bestela ez daka nobelakin zer ikusi zuzenik, baina nire testutxoak eta konpartitzen ditut nire blogean, izanaren itzalak. Orduan, horrez ez publizitate egiten, ez ez egiten novelan ingurun, baina uste novelan zati batzuk ere hiloko ditutela horreaz. Bai, eta gainera ere aurkezpenen bat baldin badago ere hor jarriko duzu edo? Facebookeko horrin bai, Eta gero pentsatzen dut ereinek, argitaletxetik antolatua baldin bada, argitaletxeko web horrin egongo da. Bestela antolatua baldin bada, ez, baina. Beno, zure lana jarraitzeko aukerak izango ditugu, ezberdinak. Bai. Mil esker Mai etortzeagatik. Zuei, bai. Eta... Aber jendeak ze iritzi. Bai, momentuz nahiko ondo, ez? Bai, momentuz ondo. Baina kritika batzun zaina, eta... Beno, denetarik ikasten da ere, orduan, eta ea, zenolako etorkizuna daukazun sorteon. Eskerrik asko. Eta ikusiko gara edo irakurriko zaitugu. A ber. Gero arte. Aio.